Hirugarren belarria ekimenak bere hirugarren edizioa ospatuko du aurtengoan. Gerra Napoleonikoen 200. urteurrena dela eta gerra soinuetan oinarrituko da aurtengo hirugarren belarria. Auzi militarra izango du hizpide. Gerrari entzutea, ez? Oier Etxeberria artistak zuzentzen duen hirugarren belarria ekimena 2011. urtean sortu zen. Soinuaren eta espazio publikoaren arteko harremanak arakatzen zituzten hainbat erakusketari loturik. Gaur egun, Etxeberriarekin batera, Xabier Erkiziak ere zuzentzen du proiektua. Hirugarren belarriaren edizio berri hau Donostia 2016-ren bake ituna proiektuaren barruan txertatu dute. Honekin izango duen loturaz gain, duela 13 urtetik beran ospatzen den ertz jaialdiaren egitarauaren parte ere izango da aurtengo hirugarren belarria ekimena. Gerraren soinuak hartu ditugu hizpide. Hortako, alde batetikan, ikusi ginunean ere bai, hasi ziren mende hurrenen aitzakian eta ospakizunak Donostian eta Irunen eta bar, beran ere merezi dugu goratzeak, beran ere bere ondoriak izan zituela. Goratuko dugu beratikan, bera izan zela mugetako bat, non Napoleonen ejertzita Frantziako lurraldeetara bultzatu zen. Urriaren 5-tik 12 ospatuko da ertz jaialdia beran eta irailaren 10-tik 12 Artelekun eta Donostiako udal liburutegi zaharraren sotoan hirugarren belarriaz gozatzeko aukera izango da. Gerra soinuei beste dimentsio bat bilatzeko aukera aparte.